auzoetako Txominenea, Loiola eta Martutene bizilagunen kopurua kasi bider 3 handitu da azken urteetan. Eta jarraitzen dugu duela 45 urteko osasun etxearekin eta langile murrizketarekin. Honek gure bizitza jokoan jartzen du. Ez dago zerbitzu mediko edo pediatrikorik 3etatik 5 arte. Gaixoen larrialdiak hartatu gabe geratuz eta laster udako murrizketak heldu dira. Publikoki ez dituzte jarri, baino gaur ikusten dugu hemen sarreran, ja udaran murrizketak aplikatu dituztela eta ja data horretatik aurrera ez daukagu arratsaldean arretari. Osasun etxea berria eraikitzeko promesa eta hitzarmena udaletxean daude, baino eta 2027 ordura arte zer? Gobernuan azkenengo urteetan adarra jo digu. Zergaitik hain epe luzean osasun etxe bat egiteko. Baskulari Center adibidez oso azkar ari dira eraikitzen. Oso garrantzitsua da guk hemen egotea gaur eta saretzea eta mugitzea gure osasun publikoan alde. Osasun publiko duen eta bermatu baten alde murrizketarik ez.